berak sortzen duen arkitektura ikaragarria da, kobazulo baten barruan dagoena. Ziurrenik zutako asko, egun guztieten harrikuntzen. Katedrala dauden estilo bat, itxura daukea, azkenean forma guzti horiek, txuneak, kuekuak eta gauza guztiak mundu magikoa dugu. Hori deskribatzen duen suita entziko zuen jarraian, lau piezetan dago osatuta, eta Eba Ugalde ertzegu, horrein dela urte betetxo bat, urte bat ere ez dauka, eta horrekin emango diogu amaiera gaurko kontzertu. Beti bezala eskerrak eman, ez bakarriko kontzertura etorri zaitelako, espero dut kontzertua zuen gustukoa izango zela. Gure Ganbara Faktoria proiektua gutzen duzuen guztioi, zuen laguntza gabe ditzakelako posible izan. Zuen laguntza, baten duzuen dirua, txaloak eta apoio hori guztia, eskertzen dugu bihotzez benetan, beraz, Ganbara Faktoria guztiaren partetik eskerrik asko bihotzez, beste behin gurekin egoteagatik urte honetan, espero dut etorkizunean elkarri ikusiko dugu. Horren astean, ego duzuen, bendiko sobertu arrazuten, Ganbara Arrefaltza dituko da, programa bat horren igandean, bere irudaberriko zikloan, arratsaleko 7:00 parrokian, beraz gonbidatuta zaudete, eta maiatzaren 21, aste berandu dago, hemen, ekusen kontzertua izango duzue baita, Numenen Biz proiektu zolagarri bat, Schubert, Grieg eta Beethovenen Zazpigarren sinfonia. Beraz, zita musikalak badauzkazue, gonbidapena eginda, beste behin eskerrik asko. Thank